Labur-laburria bukatzeko. Nik uste atzo goizean hasi genuen ikastaroa, ja bukatzear dago, eta nik uste oso esperientzi aurkezpen interesgarrik ikusi ditugula, gurera aplikatzeko modukoak, eta lehen Alfonsok esaten zuen bezala, elkarlan hori geroz eta gehiago sustatzeko esperientzia baliogarriak, ez? Orain dela hilabete batzuk gure lurraldeko oportunidade, desafio horiek eta batez ere garapen ekonomikorako erronka estrategikoak unibertsitatean lantzeko erabaki hartu genduenean, genituen gure kezkak, ez? Ze esperientzia ekarri, ze jende erakargarriak izango zian hitzaldi hauek, eta benetan oso pozik geratu naiz. Nik uste dut oso interesgarriak izan direla, eta denentzat behintzat gertuko gurera aplikatzeko moduko esperientziak. Aztu aurretik, eta inorrez zaidan ahazten, eskerrak eman nahi ditut. Alde batetik, Euskal Herriko Unibertsitateari eta udako ikastaroak antolatzen dituztuen guztioei, lana hain erretxa izateagatik eta zuen laguntzagatik. Aldunditik ere lanean jardun dezue, ikastaro hau antolatzen, beraz eskerrik asko, eta bereziki Alfonso Onzeta eta bere talde guztiari, nola ez, hau dana antolatu, pertsona kontaktatu eta gurera ekartzeagatik. Eta bereziki, kanpotik etorri diren gonbidatu hauek, Paolo, Luk, Jerker eta Kristof, Luk eta Jerker juntzaizkigu, baina Kristof hemen dakagu, Roberto, Bernard, Francesco, mille grazie, thank you very much, vielen dank, thank you very much, and eskerrik asko, as we say here. Eta, borradore bezala eta asko sakandu gabe, asko prozesatu gabe esango nuke oraindik, baina Paolok esan duen bezala pare bat ideia labur bilduz. Nik uste dut, garbi geratu ondan kontzeptu bat lankidetza izango da, nik atzo azpimarratzen nuen, esperientzi guztitan, Brainport, Ostrobenian, Apple Austrian, nik uste kasu guztitan lankidetza hori garbi geratu dela, eta aurrerantzean ere, agian beste erabatera, erakargarriago egitea, eragile desberdinak gerturatzea lortu behar degula, baina nik uste dut horretan gehiago insistitu behar degula. La prosperidad económica, la nacional pasa por la regional, y la regional pasa por la local, ez? Nik uste dut idea nagusi bat izan dela, ikastaro eta gure estrategi guzti honen bizio, bai lurraldeko eta bai herrialdeko bizio bezala hartu behar degula, eta bere garrantzia eman, lurralde orekako diputatu bezala, gure lurraldea eta estrategi hori barneratzeko intensidade handigo horekin kontutan eukitzeko, ez? Adaptatzea, batez ere egoera berritara, erronka berri horietara, errealidade desberdinetara, adaptazio hori, moldatze hori egin behar dugu. Ezagutza badegu, esperientzi hori badaukagu, nik uste lurralde zela potentzialidade handia daukagula, eta hori aprobetxatu behar dugu, aurrerantzean ere, lehen Europan aipatu dut hemengo Europako esperientzia ditugulako, baina mundu mailan Gipuzkoa kokatzeko, ez? Eta bukatzeko etengabeko ebaluazioa, galdera berriak planteatzea, batzutan esaten dugu ez, konforteko zona horretatik atera egin behar dugula, eta nik uste dut erronka asko daude, desafio asko daude munduan, ekosistemak landu behar ditugu, innovazioa eta berrikuntza beste era batera planteatu behar dugu, gazteak dudarik gabe erakarri behar ditugu, ez da erreza, ez dakit nola, baina lortu behar dugu, bai erronka guzti hauetara, bai politikara, bai gizarteko aktibidade guztitara, dudarik gabe eragile garrantzitsu badia, eta lortu behar dugu horik ere involukratzea, eta bere konpromisoa, bere balore horiek ere, guregan bolkatzea azken esan duguna, ez? Elkarlanean denok parte hartu behar dugu, eta hori da erronka. Nik uste dut, atzo diputatu nagusiak esan zuen bezala, Kontxako baia zoragarri hor daukagu, gaur bare dago, baina nik uste dut atzo eta gaur ikasitako guztiarekin
pixkat olatu batzuk azaltzen direnean, edo ur mugitu horiek azaltzen direnean, ezagutza, jakintza gehiago edukiko dugu, eta pixka bat aplikatu egin behar dugu. Eskerrik asko guztioi, denak elkarrekin egin behar dugu Gipuzkoa eta Euskadi hobe bat, oparagoa bat, danan elkarlan hori eta danan esfortzua behar dugu, eta hurrengoan ere dituko zaituztegu lanerako. Mila esker.